Juro por mi conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de presidente del gobierno. Gobernu batek ere ez digu inoiz ezer oparitu. Mila 1989an Katalunian 44 greba egunen ondoren 8 orduko lanaldia lortu zen Espainiako estatu langileentzat. Legea onartzen Europan lehen estatua izan zen Espainiakoa. Mila 1971an lehen intsumisoa izan zen Pepe Beunza kartzeleratu zuten. 1980erako intsumisio mugimendua geldiezina zen, eta 2001an Jose Maria Aznarrek Espainiako presidenteen artean gerrazaleenak derrigorrezko soldaduzka bertan behera utzi behar izan zuen. 2004an eta egondako protesten ondorioz, orduko Espainiako presidente zen José Luis Rodríguez Zapaterok iraketik tropak erretiratzeko agindua eman zuen. 1985an pentsioen erreformaren aurkako greba orokorrak eraginda Miguel Boyer ministroak dimisioa eman zuen. 2017tik gaur egunera arte, pentsiodunen mugimenduak eutsi egiten dio Espainiako gobernuaren pultsuari pentsio publiko duinak lortze aldera. 1988ko abenduaren 14ean, greba orokorrari esker Felipe Gonzálezek gazteentzako enplegu plana baztertu behar izan zuen. 1980ko hamarkadan mugimendu feministak egindako lana dela eta abortua zati batean despenalizatu zen eta 2010ean erabat despenalizatu zen. 2014an Alberto Ruiz Gallardonek, orduan ministro zenak, lege aldatu nahi izan zuen mugimendu feministak bere dimisioa lortu zuen. 2018 eta 2019an mundu mailan mugarri izan dira greba feministak eta honen eraginez gobernuek euren agendatan lekua egin behar izan diote emakumeen mugimenduari. Mugimendu feministaren ereduari jarraiki, klima aldaketaren aurkako mugimendu globala gai izan da klima larrialdia gobernuen lehentasunen artean jartzen. Dena den, mugimendu ekologistaren borroka aspalditik dator eta Euskal Herrian lorpeun ugari eskuratu ditu. Hala nola, 3 zentral nuklear eragotzi ditu. 1986an herri ekimen legegilean 83.000 sinadura batu ziren oinarrizko errenta baten alde eta pobreziaren aurka. Euskal Autonomia Erkidegoan 2000 urtean eta 2008an diru iturririk ez duten pertsonentzat eta pentsiodunentzat gutxieneko soldata bat bermatu zen, lanbide arteko gutxieneko soldataren 88% eta 100 arteko kopuruekin. Eta orain guri dagokigu 75 urterekin erretiroa hartu alizatearen defentsa. 1.080 euroko oinarrizko soldata eta Zapatero eta Rajoy presidente Espainiarren lan erreforma eraginik gabe uztea. Amaitu behar dugu soldata arrakalarekin. 1.200 euroko gutxieneko soldatak aldarrikatu nahi ditugu eta etxeko lanak eta zaintza lanak gainerako enpleguekin parekatu behar ditugu. Alokairu sozialeko etxebizitza izateko eskubidea bermatu behar dugu. Lanbide arteko oinarrizko soldata osoaren pareko izango den diru sarrerak bermatzeko errenta lortu behar dugu eta dependentzia duten hiritarrek kalitatezko zerbitzua ziurtatua izan dezaten. Jarrai dezagun gizarte bidezkoagorako bidean, jar dezagun bizitza kapitalaren aurretik. Gure gaurko eta biharko eskubideen alde datorren urtarriaren 30ean greba orokorra.